gaur topaketa izan da. Ni konfiantza asko ematen dit gure herriak. Ez dio bere buruari inertziako ibai horretan aurrera egiten uzten. Badaukagu gaitasuna gauzak ondo egiteko, badaukagu gaitasuna hanka sartzeko, erratzeko, baina badaukagu gaitasuna hausnartzeko, eztabaidatzeko, estrategia diseinatzeko, aurrera egiteko. Somatzen dut, badagoela zintzotasuna gure herrian, honestidadea. Horrek poza ematen du, konfiantza ematen du, eta hemen gaude bizirik. Pentsa, zenbat mende eta zenbat histori, ez? Eta Euskaldunak hemen gaude izokina bezala, korronten kontra, saltoka, baina horra eginez beti, ez? Urteak daroaguz, harremanetarako uneak eta guneak sortzen. Egia esan, trebeak gara euskeraz bizi ahal izateko guneak eta uneak bilatzen, antolatzen. Geure egitekoa da euskal hiztunen komunidade osasuntsu eta iraunkorra indartzea, elikatzea. Guneak sortuz, iraunaraziz, euskeraz biziz. Eraiki bizi gozatu, irabazi. Uneak eta guneak, oinarriak eta iparra, oinarriparrak. Bildu eta gozatu, izan eta ospatu. Eta gaur hori segura dugu. Baina batez be, gozatu eta ospatu. Eta horretarako, gonbidatu apartak, apartekoak daukaguz gaur. Herritxarrok hartu behar dugula kulturgintzan protagonismoa beste gauzatan moduen. Hor atzenien, ikusitza administrazio ezberdinek daukien joera, nik ACC Samamesera kartzie edo eta bakaleran egiten ari dien desagizau horrek, edo eta zinemaldi antolatzeak, horrek miko ginun galdera esan, benetan Euskaldunoi horrek zenbateraino elikatzen gaitxun. Nik uste dut, euskal antzesle, euskal musikari, euskal idazleek ez bale ukiko atzetik herri ekimenak antolatu dauen espazioek, antolatu ditxunek egitasmuek, manek ez inal izango ginule aurrera, ez? Literatur lehiaketak antolatzen die, amodio gutun lehiaketak, ontxe palindromo lehiaketak antolatzen die. Zentzu hortan, euskal elkartek ez balitze gongo orokorren herritxarrik prest euskal sortzaileoi espazioa ikusteko, neu Samamesera fatie gatz ikusten dut, ez dakit tabakaleran lekurik itxik ustien, zinema alderaztutuzta aurkeztuko nazenik, 15 aldi musikalian bez, baluarten zer esan ipez, orduen geu moduko euskal sortzaientzako edo dauku norbait herrixetan lan itxen dauena olako espazioa sortzeko, edo bestela etxetik urtatzeko gatxe eukiko ginen. Euskara elkartetako kideok ara, euskalgintzak dauzkanez milaka traba, batzuen soluzioa badakit jada, soluzio oberik inon baldin bada. Bertsolari moduen, batez be Araban ibiltzen azni, eta Araban euskara elkartien sarie edo, bueno, herri diferentetako euskara elkartiek ez dakit bezero deitxu edo ez, baina bueno, antolatzaile moduen guretako oinarrizko edi ez. Ez dakit, naiz eta igual eremu publikotik edo instituzioetatik be gonbidatzen gaitxuen, sortzaile moduen edo kantetan edo beste dozen gauzatarako, oingoz behintzet gure antolatzaile edo lagun printzipalak euskal elkarti die. Eta hori espaldin balitze gongo, guk gure lana biderkatuko zen pilo bat, gu jonbierko gitzen lekuetara, guk eskeni, ez dakiz zer, eta orduen interlokutoren lan hori oso ondo itzen daue, eta hori oso importantia guretako. 21. mendeko euskara elkartea. Wow! Lehenengo ez da dila eten, orain arte dagoen guzti hori ez da dila eten, eta horrela jarraitu ezala. Gero gauzako betzeko edo, beti dago bai emaketzuk, bai gure partetik eta elkarteen partetik bai, ez da komunikazioa edo handiagoa izateko. Eta gure kasuan, antzerkiaren kasuan,
askotan kostatzen da antzokiak betetzea, esate baterako, ez? Ja, ezatezu maila komertzial batean, edo oso maila handian o profesionalan, nahi duzu moduan deitu, ezta? Eta Euskal Elkarte daukatena da, herri, auzo eta jendearen ganako gertutasun hori, eta hori oso probetxagarria da, ez? Sortzaientzat eta elkarteentzat ikuste bai, ez? Hor, zera guzti hori bildu, eta guk sortzen dugun guzti hori, jendean gerren gara botatzea. Azkenan guk etxean egiten duguna, gero kanpoan erakusten badugu, ez du zertarako balio, ez? Eta gertutasun hori sortzaientzat oso importantea da, ez? Eta elkarteek badute, ez? Nire gaztaro beltzenetan ustiralez jazten zen. Zorionak emateaz gain zerbait eskatu behar, eta nik eskatu nik agian, zerbait eskatzekotan, nolabait Euskararen lidergo hori, lidertza hori, eraman dezatela kulturatik harago, hezkuntzatik harago, eta zipristindu ditzatela gizartearen beste sektore guztiak, ezta? Eta euskaldunok benetan, alderdikeria guztietatik kanpo, alderdikeria guztietatik sortu ezagula, halako lobi moduko bat esateko, begira, herri honen oinarriak, erroak, hemen daude, euskaldunok osatzen dugu, geu gara ezberdinak berdintasun orokor horretan, eta geu daukagu erabakitzeko ahalmen hori, ezta? Euskara, euskara, herri honen hizkuntza. Ni bintzen nire buruan, batez ere gaurko kongresoaren osteko elkarrizketa badala kontutan egina. Piskat entxufatuta atera naiz kongresutik eta pentsatzen dut, badagoela egitekoa, ez? Orduan, beste elkarteekin pentsatzen ari naiz, bilera bat egin, elkarrekin zer egin genezaken pentsatu. Hurbiltasuna izatea sortzaile eta entzuleen artean. Eta alde horretatik eraketa eta errezago eta eraginkorragoa izan daiteke halako herri mailan edo euskara elkarte txikietan. Eta uste dut hori hasieratik saiatu dela topagunea horretan. Zer eskatzen dutzi kultur sortzaileri? Sortzeko kultura berazgarri sedalako eta gero eta kultura gehiago haukin, gehiago sustatuko. Aldi berien usteot Euskal Elkarte bezala, kulturaz gain beste gauza asko sustatu behar diezela. Herrixen parte hartzia sustatu bida, usteot herriko parte hartzaietasun hori bihurtu bidala kultur sortzaile. Herrixa, bera. Ze koloretakoa da hau? Urdina da zeruaren eta itsasoaren kolore. Aurrera begira, eta uste azken hausnarketetako bat dela, euskararen ezagutza aurrera badoa ere, erabilera hor dagoela, ez? Mantentzen dela bere hortan, ez duela aurrera egiten, eta hortik niri behintzat kultur sortzaile o inguru hortan bitzen izen aldetikan, eraman nau euskarazko espazio berriak sortzera. Gurea oso herri kolektiboa da, denetariko taldeak daude gurean, kirol taldeak, mendi taldeak, denetarikoa, baina nik gaztetan sentitu nuena izan zen, talde horiek guztiak garrantzitsuak izanik ere, partzialak zirela. Euskara taldeetan ikusi nuen neure izatearen adierazpide guztia antxe zegoela esaten zidatelako, bueno, halakoak gara, halakoak izan behar dugu eta honela sentitzen dugu. Euskaldunok behar ditugu euskaraz hitz egiteko, bizitzeko, harremantzeko espazioak. Solaskide, mintzalagun, ondo daude, kafetxo hartu, hitz egin, baina egunerokotasunean modu normal batuan, naturaltasunez, bizitzeko esparrua behar ditugu. Modu garai batean bada, hobe. Eta hor, batzuk kantatuko dute, beste batzuk dantzen dute, beste batzuk antzerkia, beste batzuk bertsoa. Bat joitza beria egiten du, baina inurrien ejertzito bat, ejertzitoa, usuak ematen dituen ejertzito bat.
osatu behar dugu denon artean, ez?